Arraspion eta ondo etorriek zeanuri behatokia bigarren emisinora. Aurten Sabin Intxaurragaren 4. urteurrena dugu, eta hain zuzen behatoki hau Sabinen omenez sortu zen. Ezker Abertzalearen batasun prozesuaren bultzatzaileetako bat izan zana, eta berail eta handik itxira bildugaz burutu zana. Alkartasuna fundazioak antolatute, aurten Eskozia, Katalunia, Euskal Herria irakatziak, ikasiak izenburuagaz aurkeztuko dugu ekitaldie. Eskozian eta Katalunian garatutako prozesu soberanistek Euskal Herriari eskaintzen dotziezan ikasgai politikoak aztertu eta horren inguruan hausnartuko dabe gaur gurera etorri diran gonbidatuek. Baina hasi baino lehenago, oin gitxi joan jakun Koldo Intxaurragari aipamen bat egin gure izindotzugu. Eta horregaitik, Karmeleri Pedro Lejarza bilduko zinegotziak oroigarri bat emongo dutze. Mainguregaz hasi aurretik, bi adituk naziotasun bakoitzaren sarrera bat egingo dozkue, Eskoziarena eta Kataluniarena. Aurrera. Ja ez dakit zer esan. Motxian. Benetan, motxian egingo dut, akaitzek, geho kontua egingo izkiago. Ez dakit betzolariak, bada jotzailea diren hauek. Titulara jartzen utzi dazue. Zer ikasi Katalunia eta Eskoziako prozesutikan? Hori da gaurko gaia. Sabinen omenez egiten dugu hau, eta Sabin ezagutzen genuen denok. Sabin oso pragmatikoa zen, exageratua, nire hitzean exageratua. Baina beti, horreitikan, Katalunia eta Eskoziatikan, ze ikasi behar dute alderdi politikoak. Guk ere bai, baina batik bat, egunen baten etorriko da Euskal Herria olako referenduna edo tokatzen dena. Ordurako, kanpainan zer egin, zer esan, zer mezu destakatu, hori izan ditugu bi esperientzia, horietatik gazea ikasi dugu. Aurrez, Joserra eta Martin, biak Sabinen lagunak, biak gobernuan, Joserra zailburu orden, eta Martin bere kidea alderdian, izan zen. Joserra jurista, Euskal Herriko Unibertsitateko irakasle, eta ez dakiz zer, titulu askoko gizona da, baina oso apala da. Baina Eskoziarekin oso lotua dago Joserra. Han ikasi zuen, eta baita ere lanean hasi, Tribunal Europeoan, eta Eskoziatik, uizkitik aparte, beste gauzak ere, ondo bizi eta ezagutzen ditu. Orduan, berak kontatuko digu pixka bat, prozesu hori nola ikusi duen. Gero, Martinek Katalunia eta zein duen modura. Denbora, 10 minutu emango ditugu bakoitzentzako lehenengo txanda honetan. Intentatuko dut, hori arkaitzek rekonozituko dit, oso radikala naizela, den minutuakin, helburu batekin, gero zuentzako denbora usteko. Azken finean, debate hau, foro hauen helburua, zuekin azken finean parte hartzea da. Jose, 10 minutu. Eskerrik asko, arratsaldeon denoi eta lehen bizikotz, oharbi bat niretzako benetan, ohore badela hemen egotea, Sabin oroituz, urtero bezala, eta orain, Sabinekin batea Koldo ere bai, ez? Eta Sabin eta Eskozia, beste lotura bat, pertsonal bat dauzkat nik Josiak, zeren ni Eskozian joan nintzen hain zuzen tesia egitera, eta nire tesiko zuzendaria Neil McCormick izan zen. Eta Neil McCormick ere urtebete lehenago zendu zen, 2009an, minbizi batekin, eta gainera esteetako minbizi batekin, eta beraz oso historia paralelo biak, Sabinena eta Neil McCormickenak, beraz zentzu honetan nire hemengo parte hartzea, biontzako omenaldi gisa ere egin nahi dut. Eta bigarrena, barkamena eskatu, zuzenduko natzaizuelako euskera batuaz, ez baidakit bizkaieraz eta ez da ere arratieraz, baina nire oihartzungo euskera batuaz egingo dizuet. Ez da, barkamena, baina noarra bai. Orduan, zer ikasi dugun, lehen arkaitzek esan duen bezala, bere bertsoan, ez da erresa,
gai luze eta kasu honetan komplikatu edo konplexu hau labur biltzea motzian, ez? Ez da erresa, baina gauza batzuk aterako nituzke irakasgai eta ikasgai ere bai. Eta lehenengoa, nik 3 gauzetaz hitz egin nahi dut, prozesuaz, gero nola unibertsitateko irakaslea garen batzutan jotzen dugu zailera edo abstraktuara gure burua endredatzen edo, eta orduan hitz egin nahi zuet binomio batetaz, eta da dependentzia, interdependentzia binomioaz, ez? Iruditzen baitzait garrantzikoa dela kontutan hartzea, ez? Dependentzia, independentzia, interdependentzia. Agian sintesi bat dago interdependentziarekin. Eta gero emaitzak eta emaitzen irakurketak. Horiek dira nire 3 puntuak, 10 minututan ez dut uste askoz gehiagorako daukadanik. Beraz, prozesuari helduta, nik esango nuke edo nabarmenduko nuke 2 ideia prozesu osotik. Jakina, kasu guztiak direla desberdinak badakigu. Eskozia bere kasua da, ez dauka zerikusirik Kataluniako kasuarekin, eta hauek ere ez dute zerikusirik euskal kasuarekin. Bakoitza dauzka bere zailtasunak, problemak, eta beraz, zentzu horretan, ohar metodologiko bat ez dezagun irakatziak modu itxu batean aplikatu. Bakoitzak egokitu egin behar dira, baina akaso printzipio batzuk, mugimendu batzuk badaude hartzea, ez? Eskoziako prozesotik nik uste dut adierazgarria izan dela beti Scottish National Partyk izan duen lidergoa prozeso honetan. Askotan konparatzen dugu zein da gizarte zibilaren pisua eta zein da alderdi politikoen pisua, eta Kataluniako asuntua hortxe dago, gero jakingo du horren berri, Euskadin ere beti daukagu kezka hori, protagonismoa zeinena den gehiago, alderdi politikoena, ala gizarte zibilarena, ala biena, ala tandemen dijoazte, ala leian doazte, hori guztia geure buruari galdetzen diogu. Eskozian nabarmenduko nukenik alderdi politiko baten zentraltasuna. Eta hori da Scottish National Party. Scottish National Partyk dauzka bere baitan, debate guztiak eta kinka guztiak, baina bere baitan, eta batasun batean behintzat laburbildua, besarkatua. Hori nabarmenduko nukenik, garrantzitsua da oso. Ez da inoiz zatitu, naiz eta ikuspegi desberdinak eduki. Hor egon da, 2 jarrera nagusi, edo fundamentalistago bat, edo gradualistago bat. Baina, biak alderdi berdinean, eta lidergo bat onartua, eta horrek eman die indar handia, alderdi politiko bezala, jakina. Alderdi honek irabazi zituen 2011ko hauteskundeak gehiengo absoluto batekin, eta hauteskunde horietara aurkeztu zen manifiesto batekin, programa elektoral batekin, non irabazten baldin bazuen, eta gehiengoa lortzen baldin bazuen, agintzen zuen erreferendum bat egingo zuela. Eta horrek nolabait prozesua ireki egin du. Mandatu garbi bat zeukan, hauteslegoak emana, gehiengo absoluto batekin, aurrera egiteko referendumaren prozesuarekin. Londresek, eta kasu honetan Britania Handiko gobernuak, horri aurre egin beharrean, egin du hori onartu, espiritu demokratiko batean. Eta orduan, bidea, eraman izan den bidea, izan da bide adostua. 2 alderdi nagusien artean adostua. Beraz, Eskoziar protagonismoa Scottish National Partyarena izan da, alderdi hori bateratua joan da, mandatu garbi bat lortu zuen hauteskundetan, mandatu horrekin negoziatu egin du Edinburgh Agreement edo Edinburghoko akordioa 2012an, eta horrek ahalbideratu du prozesu guztia izatea legezkoa Britaniar konstituzio, ez dago konstituzio hori, baina, konstituzio mamu horren araberako prozeso bat, paketsua, gero jakina, kanpainan izango ziren gora bera batzuk, baina oroar prozesua izan da adostua. Alderdi guztiek onartuko zuten hortik ateako ziren emaitzak. Horrek
erakusten du ere beste ideia bat. Zer proposatzen zen, eta hemen noa pixka dependentzia, interdependentzia edo independentziaren arteko borroka hori, ez? Hemen dago kinka bat edo tensio bat alde batetik dependentzia, beste aldetik dago independentzia. Bueno, bien arteko badago nolabaiteko egoera orokor bat nik deituko nukena interdependentzia. Eta funtsean, posizionamendu guztiak interdependentziatik mugitu dira. Ikusiz, zer proposatzen zen, Scottish National Partyk zer proposamena egiten zuen, adibidez, moneta, zein izango zen moneta? Etzan izango moneta independiente bat, izango zen moneta interdependiente bat. Libran kokatzea nahi zutelako, ez zuten eurotik nahi, libran kokatu, libra esterlinan. Horrek adierazten du interdependentza garbi bat. Gero, proposatzen zuten estatu buru, Britaniako monarka izatea. Ez Eskoziako presidente edo presidenta. Ez Britania hondiko erregina bera izatea estatu buru. Horrek ere adierazten du nolabaiteko interdependentzia ideia bat. Beraz, eta emaitzei begira, baietzak irabazi izan balu ere, emaitza ez litzateke guk orain arte ezagutu izan dugun edo ahoan darabilgun independentzia bete egoera hori, izango zen ere interdependentzia egoera bat. Ikusita, sobirautza ere nolabait partekatu edo konpartitu egiten dela puntu batzuetan behintzat. Ezin bestia. Eta bueno, emaitzei begira, esango nuke, uste dut 2 minutu dauzkadala, emaitzei begira, bi irakurketa daudela, oroar, bat botillarekin bezala, erdi utxik edo erdi betea ikusten dutena, eta erdi utxik ikusten dutena, pentsatzen dute aukera galdu egin dela, penaturik geratu dira, ez delako baietza aurrera atera, eta, bueno, naiz eta doia izan, ia 45 izan da, ia, eta beraz hori emaitza kontuan hartu beharrekoa, eta baina alere, kasu batzuetan, txipen sensazioa hartzen da batzuei entzunda, ez? Batez ere, argumentua izango balitz, politika ekonomiko desberdin bat beharrezkoa dela Eskoziarentzat, eta Britania Handiari lotua, oso zaila izango dela politika ekonomiko diferente bat, desberdin bat aurrera eramatia. Hala eta guztiz ere, emaitzaren beste irakurketa dago, botila erdi betea ikusten dutenena, eta ni nolabait optimista naizen aldetik erdi betea ikusten dut, oraindik erdia dago, eta erdi horretan gauza asko dago. Hasteko, Scottish National Partyk planteatu nahi zuena, hasiera batean, bere referendumerako galderan, ez galdera bikoitza bai ala ez. Esatzen, bai ala ez, edo igual beste gehiago, ez? Interdependentzia horretan gehiago landu, eta proposatzen zuten devolution max, ez? Autonomia gehiago, eskuduntza gehiago. Eta, bueno, kanpainako prozeso aurrera zijoanean, etorri zian, enkesta bat argitaratu zen, hor lehenbiziko alditz ematen ziona baietzari irabasteko aukera, ez? Eta orduan hasi zian mobilizatzen Inglaterra, Britania handiko lider politiko guztiak, hiru lider politiko nagusia joan ziranara, agintzera, ez? Aginduak ematea, promesak egitera, bitu geratzen baldin bazarete Britania handian, eukingo duzue gehiago, emango dizuegu eskuduntza gehiago, aldatuko dugu Britania handiaren kontzepzioa, bilakatuko da estatu federala, bueno, neurri batean, joan ziran agintzera, hasiera batean Scottish National Partyk lortu nahi zuena. Gradualismo ikuspegi horretatik, ez baidu inoiz abandonatu gradualismoa. Jakina, bere posizionamendua kanpainan izan da fundamentalista, baietzaren alde. Baina abandonatu gabe gradualismoaren bidea. Eta azken finean, interdependentzia eta gradualismoaren bidetik aurrera egin du opzio horrek, zen badirudi, lortuko dutela, ikustear dago, baina ja lehenengo mugimenduak egin dira, komisio batek egin ditu bere lehenengo proposamenak, eta hor dago aukera bat, nolabait mai gainean lorpen garrantzitsu batekin. Eta horrekin batera, ez badu funtzionatzen ongi bide honek, geratzen zaigu oraindikan botilaren zati bat, igual
eren betea, ez erdi betea, eren betea, eta da, irabazten baldin badu Tori partiduak, alderdiak, eta bere agintea betetzen baldin badu, Europar batasunean kidetasuna berriz galdetzeko erreferendum batian, gertaliteke, eta hau bakarrik futurismoa da, gertaliteke, Inglaterran kide ez izatearen aldeko postura nagusitzea, eta Eskozian aldiz, kide izaten jarraitzearen aldekoa. Eta orduan, Eskoziak dauka bigarren aukera akaso lortzeko lehenengoan lortu etzuena. Beraz, optimista izateko oraindikan motibo asko dauzka. Hor utziko nuke. 10 minutu. Atxalde dizuela, nik askar, eskertu, deitu izana, hona etortzeko aukera eman izana, zugen euteko eta Xabi nomentzeko, eta aspaldiko lagunak ikusteko gara, eskerrik asko bihotzez. Oso azkar, zer 10 irakatsi, 10 puntu oso konkretu, nire ustez kontuten hartu berrekoak behintzat Kataluniak, jakin gabe prozesua zertan bokatuko dan, baina unezkero esplikagarriak diren 10 irakatsi nire ustez. Lehenengoa, eta ontan Josarrekin banator, herri bakoitzak bere zagorri dauzka, eta Katalunian baliagarri dena, herri handi baten agien ez da baliagarri Euskal Herrian. Herri bakoitzak bide propioen behar du, bere baldintzak, bere historiari, bere hainbat aldagai kontutak hartuta. Kataluniak bere bide egin du, baina Euskal Herriak bere egin behar du propioa. Eta zentzu hortan, Kataluniako hainbat gauza baliagarri dira, baina beste asko ez. Lehenengo puntua, Kataluniak zerbait frogatu baldin badu, da, lehen da bizi, Espainiarekin ez dagoela elkarru lermenego aukerarik. Hau da, hainbat gauza eta zitzein daiteke agin Espainiarekin, baina subirautza ikutzen danean, hau da, zein edauke azken hitza, gai hori ezin da inolaz Espainiar abertzaletasunaren adostu. Ez eskuberekin, zein ezkerrerekin, PP izan, zein so izan, garbi dago puntu hori ezin dela adostu eta ezin da negoziatu. Beraz, nolabait ere, Katalunia bezalako nazioen enkajea topatzen duten hildo politikoak lekuz kanpo geratzen dira. Beste irakaspen bat, alderdiek ez dute beldurrek izan behar aldaketak egiteko. Katalunian hiruko egin zenean, PSC, Eskerrak eta iniziatibaren gobernuak saiatu ziren Espainiarekin, PSOErekin adostasun bat lortzen, bide horrek porrot egin zuen. Porrot hori eta gero, Eskerrak egin beharreko aldaketak egin zituen, eta behitu orain non dagoen Eskerra. PSFek ez zituen egin aldaketak, eta PSF gaur egun, ez esango galtzer dagoenik Katalunian, baino gutxiengo baten ordezkari da. Hau da, alderdiek gaitasuna eta ausardi politiko izan behar dute, dago egin behar dien aldaketak egiteko baldin eta jendearen islada izaten jarraitu nahi baldin badute. Hirugarren puntua, antolaketa sozialak dinamika politiko oso potenteak lortu ditzazke. Aritz Demun izan zen, erreferendum bat egiteko planteamendua egin zuen lehenengo herria. Simbolikoa bezala hartu genuen, eta behitu dinamika horrek ze ondori izan dituen. Eta antolaketa sozial xume batetik abiatu zen, baina haiek izan ziren lehenengoak frogatu zutenak famili eta alderdi politiko desberdinetako jendeak elkarrekin gauza potentek lortzeko aukera bat zeuzkatela. Bertan lortu zituen, eta dinamika hori beste herri askotan aktibatu nahi izan zen. Eta asamblearen jaiotzaren hazia, antxa dago, Aritz Demun egin zuen erreferendum saiakera hortan. Beraz, antolaketa sozialak txikia baldin bada ere, gauza asko provokatu ditzazke, gauzak ondo egiten baldin badira, eta transversalidade, hau da, alderdi eta jende desberdinekin egiten baldin badira. Diadak, Via Catalana delakoa, azken manifestaldi erraldoiak esan nahi dut, Via Catalanak edo azkeneko urtean izan genuen BV hori lortzeko ezinbestekoa da alderdi desberdinetako jendea biltzea. Kataluniako prozesua ezin da ulertu bakoitzaren alderdekeria alde batera uzten ez baldin badira.
hor, baten batzuk egongo zinetenan, aurtez baldin bazan iaz edo horrekoan, jendek parte hartzen du indar sozial hortan, eta aztu egiten du etxean ze alderdikoa dan edo zer bozkatzen duen. Hor, beste jarrera badago, biltzeko jarrera badago, eta biltzeko jarrera zintzo bat. Gero bakoitzak bozkatzen duena, zer esanik ez. Baina badago batzeko eta elkarrekin gauzak egiteko gogo eta indar hori. Eta ez da puntuala, baizik eta jarrera bat da, urtez urte, 3 urte jada pasatu dira, eta hori sendo aguantatzen dugu da. Politika ikusteko jarrera bat da, ez da estrategi bat edo taktika bat baizik eta politika ulertzeko modu bat. Beste irakaspen bat, diskurso politikoak egin dira, eskerrak egiten ditu, konvergentziak egiten ditu, gaurrengo gobernuak, baina diskurso politikoak haratago gero ekintzak egin behar dira. Ez da bakarrik diskurso politikoan geratu behar. Eta zentzu hortan, bi alderdi horiek, gobernu, elkarrekin, nahiz eta eskerrak kanpoan dagoen, baina elkarrekin kudeatzen ari dira gobernua, hau da, urratsak eman dituzte, Consejo Asesor de la Transición Nacional delako hori jarri zuten eta diru publikoak jarri zuten hor pentsatzeko independentzik elebe baten Kataluniak zer beharko zuen, zer ez zuen beharko. Hau da, gauzak egin dira, ez da diskurso politikoan geratu, nazioartean mugitu dira, aliatuak irabazten saiatu dira. Hau da, diskursotik haratago ekintzak egin dira. Eta ekintza horiek behar diren osardi politikoarekin egin behar dira, bestela sinesgarritasuna galdu egiten dalako. Eta zentzu hortan, indar sozial oso potentea baldin bada, eta determinazio politikoa baldin bado, determinazio politiko horrek urratsak eman behar ditu. Bestela, sinesgarritasuna galdu egiten da. Beste bat, nik uste oso prozesu garbia eta gardena izan dela. Eta dala, oraindik. Hau da, oso ondo espiegatu dira beti ere zeintzuk izan diren urratsak. Eta hauteskundak hortarako balio behar izan dute. Hau da, planteamendu garbiak egin dira. Hauteskundak irabazten baldin badira, itun fiskala lortzeko izango da. Ez da itun fiskala lortzen. Hauteskundeak egiten dira, eta hauteskundak irabazten baldin badira, independentzia alde batekoan deklaratzeko izango da. Dena delakoa, baina prozesua oso garbia. 18 hilabeteko plazoerekin, zein baldintzetan, hauteskundetan jongo dana ez du errepikatuko, eta bar. Prozesua behar izan oso garbia. Zen azken finean jendeari eskatzen zaiona oso erabaki serio da. Independentzia bozkatu ez dauka atzera biderik. Eta independentziak Kataluniak baiezkoa bozkatzen baldin badu horrek ez dauka atzera biderik. Eta horrek exigetzen du jendeari oso erabaki serioa eskatzen zaiola, eta beraz oso garbi azaldu behar da egutegiarekin noiz egingo dan eta zein epetan egingo da. Eta nik uste hortan batzuk zein besteak oso garbiak izan direla eta oso gardenak. Beste irakastaldi bat. Garrantzitsua dira lidergoak, Eskoziak erresago zeukan nirri urtan, alderdi bakarra zaolako, baina nik uste Kataluniak esfortzu bat egin du eta egin dute denek. Hau da, lehen komentatzen nioen tabernan, honetorri baino lehenago, KUP bezalako alderdi txiki batek, izan da, agian, bere txikitasunean, baino estatu bizio nabarmenena frogatu duen alderdia. Zergatik, konvergentziako mas lidergo izanik, beti ere sostengoa eman dute, beti ere prozesuarekin bat egin dute, eta adibidez gaur egun jakina da hauteskundet baldin eta hauteskundetara elkarrekin juten baldin dira, KUP ez dela zerrendu da jungo, baina Katalunian denek onartzen dute postu hori. Zergatik, frogatu duelako alderdi guztiek, zerbait utzi dutela, berain interesetatik zerbait utzi dute bidean adostasuna posible egiteko. Eta hori, meritu asko dauke. Esaten egia, demokristagoak eta katolikoak izanik duran hileako alderdikoak, KUPekin elkarrekin jundira prozeson oain arte. Eta ulertu behar dugu horrek zailtasun doken. Hori zaila da. Eta zentzu hortan nik uste onartu behar dela, hori ez dela lortzen, baldin eta alderdi guztiek ez baldin badute zeditzen. Eta ez da lortzen lidergorik ez baldin badago. Eta zentzu hortan nik uste Kataluniak frogatu duela, guztien partitik badagoela adostasun hori lortzeko borondate hori. Importante izan da ere, lortu den mobilizazio soziala ez bakarrik asambleak edo omiunek. Hori zalantzeria gabe. Hori izan da
azken urteetan izugarria izan da, ze mobilizazio, ze antolaketa ahalmen hori izugarria izan da. Baina ez bakarrik zentzu hortan, hau da, enpresa munduko, enpresa gizon elkarteak publikoki hartu dute postura bat, abogatuk diela. Hau da, gizarte osatzen duten eragile guztiek nolabait ere aktibatu nahi izan dira. Eskerrak berak aktibatu ditu, konvergentziak berak aktibatu ditu, asambleak berak eta barat. Baina azkenean lortu da nolabait ere guztien, hau da, modu baten edo bestean guztiek sinplek izatearen bustitzea Kataluniak bizi zuen prozesuarekin. Lehenengo erabaki prozesuen alde, hau da, erabaki nahi dugu eslogan horrekin eta gero independentzia bai edo ez. Eta horrek lortu do, debate bat oso garbia, nun batzuk alde dauden, beste batzuk kontra daudenak libre sentitzen dute beren burua esateko, Bartzelona jun baino ez daukazute, batzuk seinera jartzen dute, beste batzuk espainola. Hau da, debate egiteko askatasun hori dago. Eta hori lortu da nolabait ere, denek ikusten dutelako, azkenen baiezkoaren alde daudenak postura publikoki azaltzen dutela, eta ezezkoaren alde daudenak ere postura publikoki azaltzen dutela. Eta hori nik uste dela, ondura egiten dion gauza garrantzitsu bat. Beste gauza bat. Ondo noa, demoraz? Sí. Komeni da eta alderdiek asumitu behar dute araztu guztien erantzuna ezin dute alderdiek ezin dute alderdiek euki. Hau da, egunerokotasunak problemak desiente dauzke eta alderdi ezen gobernuek askotan egunerokotasun hortan itxota egoten die. Beraz, komeni da beste perspektibarekin pentsatzen duen jende aukitzea. Hori Kataluniak ondo ulertu zuen, eta aspalditik dauke horren inguruan think tank, fundazioak, unibertsitate munduko ikerketa taldeak, irakasleak, etorkizuneko argazki hori nolako izango dan, argudioak lortzeko. Eskoziak egin zuen liburu zuriaren antzekoa. Nola geratuko die energiaren kudeaketa nola izango da etorkizuneko Katalunian. Zer gertatuko da ekonomikoki. Zenbat diru beharko da irakasleak, ospitalak eta funtzionariak ordaintzeko independentzia batean. Hau da, jendeak galderak egiten ditun heinean, erantzunak mahai gainen egon behar dira. Bestela, jendearen konfiantza ezin da itxu askatu. Eta horrek exigitzen do, aurrez, perspektibarekin arlo guztietan erantzunak lortuko diren jendeak aktibatzea eta pentsatzen jartzea. Eta hori ezin da alderdien esku bakarrik utzi. Hori alderdiek neurri ematen ezin dute hori egin. Nahiko problema dauzki egunero, eta hori ez dute alderdiek egiten, eta ezin dute. Katalunian ez dute alderdiek egin. Pentsatzen duen jende asko jarri da, aktibatu da, eta horiek eman dituzte erantzun horiek. Besteak beste, oraintxe 2.300.000 persona baiezkoaren alde. Bozkatu genuen azkeneko konsulta moduko hartan. Eguna izugarri polita izan zen, oso hunkigarria. Benetan oso polita izan zen. Eta oso pozik, 2.300.000 persona lortuta. Baina gu jakin badakigu, eta numerok egin da duzkeo, 300.000 bozka falta dira horrendik irabazteko. Enbideaz dago egin da. Kataluniak 80% parte hartze batekin, hori gutxiengo izango da, referendum ofizialean zein hauteskunde plebiszitarioetan, 80% parte hartzen melin bado, 300.000 boto falta dira horrendik irabazteko. Eta identifikatuta, da egun behar du, eta badukeu, zein da horren klabe izan dezaken talde soziala, nolabait esaterren. Hau da, aztertu baino ez daukagun beharrik, azkenekotan bai ez erantzun zutenak, hau da, Katalunia bai da nazioa, baina ez dut independentea izaterik nahi. Eta hor, lehen esaten izuena, hor topatzen dugu, etorkizuneko hezkuntza eta etorkizuneko osasuna nolakoak izango diren, zalantza dauzkaten 30 eta 40 urte bitarteko batez ere emakume asko. Eta zer esan honekin, azkenen kapazitatea baldin badago eta errekursok jartzen baldin badira identifikatzeko nun aldatu behar dan bozka edo nun lortu behar dan bozka hori, gien irabazi daiteke. Baina lan hori egin gabe oso zaila da. Irabazi alizatea.
utzi ez du errepasatzen. Beste gauza bat, hau oso importante eta Euskal Herrin behin baino gehiagotan esplikatzen saiatzen izena. Kataluniak egin duena ez da, hau da, ez dugu pentsatu behar erabaki estrategiko badanik independentziaren diskursua. Baliteke, baliteke ez ziur, batek baino gehiago kustio ekonomikoengatik eta kustio praktikoengatik independentziaren aldeko diskursua egitea. Baina ulertu behar da, Katalunian aldaketa askoz sakonagoa da hori baino. Aldaketa mentala da Kataluniak izan duena. Kataluniako jende askok aldaketa mentala egin du. Hau da, Pujolen urteetan hor mezu politikoa zen Espainia aldatzerik badukegu. Eta Espainia aldatzeagatik guk hobetuko gara. Hori gertatzen izan heinean, erruduna beti Madrid izan. Espainia ez da aldatzen, nolabete biktibismo hori bazegoen. Hau da, paktismoaren, Espainiarekin paktatu nahi izatearen, paktismo horren ezintasunak asumitu iten ziren eta jendeari esplikatu iten zitzaizkion. Ezin da gehiago lortu. 2010ko estatutuaren sententziak guzti hori buelta ematen dio. Guzti hori buelta ematen dio, ze ikusten da eta jendik ikusten du ez dagoela biderik adostasuna lortzeko. Berdin do zer plantatzen den. Berdin do Kataluniako parlamentuak gehiengo absolutoz bozkatzea. Berdin do jendek erreferendumen onartzea. Gero hori Madrila juntzan, aldatu zuten eta aldaketa gero gaina konstituzionalak atzea bota zuen. Eta sententziarek jende askorengan borrokatu zuen aldaketa bat mentala oso sakon esan ez. Ezin dugu ez lortu, aurrea jarraitu behar dugu. Hau da, zintza politikoetan, Joserra ni baino gehiago daki hortaz, baino empoderamiento prozesu bat bezala. Hau da, gure patua gure esku hartu nahi dugu. Ja, bukatu da, Madriletik ez dator eta diskurso hori bukatu da. Zerratik esaten eta hau? Zerratik komenia ulertzea ondo aldaketa hau? Soluzioa Katalunian ez dator eskaintza batetik. Ez da eskaintza kuestio bat, ez da Espainiak zer eskainiko duen edo zer ez duen eskainiko. Espainiak ez du sekula, eta lehenengo puntura itzultzen ez du sekula bere soberaniaren parte eskainiko. Ez du sekula onartuko katalanak erabakia daukatenik, edo guk, gure patua erabakitzeko, ez du onartuko. Eta zentzu hortan, nik ezinezko ikusten dut elkar adostasun hori, eta ez bakarrik hori, ezinezko ikusten dut indar abertzale katalan bateko politiko batek, berdin konvergentziakoa zein eskerrakoa, edo zeinek hori lortu gabe nolabete Madrilekin esiditzea negoziazio batea. Oso ezinezko ikusten dut hori zaro superatutako fase bada. Katalunia beste klabe baten dago. Hori honezkeo, hau da, eta mas presidenteak behin eta berez esan duzen zurtan, eta eskerrak ere adostasuna ematen dio. Eskaintzaren bat balin badago nik ez dut onartuko, eskaintza jendeak emango diot. Eta jendeak bozkatuko du, eskaintza hori edo independentzia, zer nahi dezute. Eta beraz, zentzu hortan, pentsatzen balin badugu, Kataluniako arazoa lortu daitekeela euskal kontzertu moduko bat eskinez Kataluniai eta horrelako beste nolabeteko eskuduntzak lotuz eta edo transferituz, erratzen ari gara analizian. Aldaketa askoz ere sakonagoa. Eta bukatzen dut, pixkat hau refortzen ideia berdinakin. Gakoa, 2010an sententzia famatu egon baino lehenago, egontzan egunkari guztik sinatutako editorial amankomuna. Guztik esan nahi dut, abertzaleak, baina baita ere PSF-ren organo ofiziala, El Periódico, edo Godot taldeko La Vanguardia. Eta denek ematen zuten editorial hortan bat zegoen esaldi bat oso esanguratsua eta Espainiako oraindik ulertu ez duena. Eta esaten zuten, Katalanian zan, baina euskaraz esaten zuen, duintasunetaz hitz egiten ari gara. Ez da diruaz, duintasunaz. Eta Espainiak ez du ulertu hori oraindik. Eta ez dut uste ulertuko duenik, zen ulertzeak eramango lioke, bere subiranotasuna zalantzan jartzea. Beraz, labur bilduz, 20 segundu, denek utzi barute apur bat adostasuna lortu ahal izateko, eta adostasuno politiko horrek ez baldin baduke indar sozial bat oso potentea, oso zaila da inolako prozesu horiek egitea. Biak behar dira,
sozialki, zen politikoki, eta bakoitzak bere nahiak apur bat norbere etxean utzita, bestela zinezkoa. Ole.